Gauzko urdina egiteko. Hau, hemen 4.000 litro sartzen dira. En alguna imagen con esta pinta, tengo una sentida ya. Baina barruan oso iguina eta kremosoa da. Parler français, mais le cœur est avec moi. Artean zuzendaritzak lan egingo du Idiazabal. Herri agintari, herri ordezkariok, Lizartzako, Tolosako alkate jaun Andreok, Agur etxearen ordezkariok, Gaztaren nazioarteko ligaren kideok, Artzainok, kofradietako kideok, Merkatal ganbaretako kideok, enprese ordezkariak zaretenok, Artzainok, jaun Andreok egunon. Eta eskerrik asko domina hau jaso dugun guztion izenean esan ezakela uste dut. Ohorea da niretzako gaur Agur etxe honen irekiera ekitaldia partekatzea, baita bere 40. urteurrena ospatzea ere. Atzo bertan, hainbat ostalaritza eskoletako arduradun, irakasle eta ikasleekin bilera izan genuen. Bertan, elikadura osasungarriaren garrantzia azpimarratu genuen. Gaur, elikadura osasungarri eta erakargarri baten ereduak elkartzen gaitu Agur etxean. Proiektu hau eredugarria iruditzen zait. Alde batetik, gaztandegiaren oinarria ardi esnea da, baita ahuntz eta baita behi esnea ere, eta hau Euskadin garrantzi berezia duen sektorea da. Horrekin batera, artzantzari merezi duen aitormena eskaintzen zaio Agur etxe honetan. Artzantzari zor diogu, goi mailako ardi esnea gozatu ahal izatea. Ez hori bakarrik, artzantzak hainbat eginkizun betetzen ditu gure gizartean. Ekonomiarekin lotuta bai, baina baita paisaiarekin, kulturarekin edo ingurumenarekin, zaintzarekin. Agur etxeak artzantzaren kultura hori jaso eta esnea ardatz hartuta, esnekien dibertsifikazioa bultzatuko du. Horrela, ekoiztutako edo produktu bat baino gehiago jarriko du gure etxe, denda eta jatetxeetan. Argi dago esne sektorearen etorkizuna bermatzeko ezinbestekoa dela errentagarritasuna eta gizartearen onarpena uztartzea. Bi oinarri horiek elkartzen dira gaur aurkezten duzuen proiektu berri honetan ere. Agur etxea beraz arragoa da. Iragana eta etorkizuna izan direlako gara. Iragana eta etorkizuna, natura eta ekoizpena, artzantza eta esnekien dibertsifikazioa elkartzen dira etxe honetan. Baita ere, gure herriaren iparraldea eta hegoaldea. Hemen hainbat gogo eta asmo, hainbat indar eta ilusio batera ikusita, ongi etorria eman nahi dizuegu eta etorkizun hoberena opa dizuegu. Agur etxea, artzaintza eta esne sektorea bultzatzeko, kalitateko esnekiak eskaintzeko jaio da. Horrekin batera, Agur etxeak gure kultura, bizimodua, garapena eta nortasuna indartzeko ere jaio da. Horregatik guztiagatik, ongi etorri, zorionak
eta urte askotarako.